Haitzuloaren sakonean baltzolako iuntasunean mila urteko suge bat lozorroan datza bere gorputz erraldo ikiribildua Eskata beltze garri buztira bezala diztira hemen iziltasuna da nagusi Lurpeko jauna da, sugoi deituta baina bere benetako izena sugar da kanpoko mundua astuta dauka bere domeinu hotz eta ilunean baina kanpuan anbotoko gailurrean jainko dago zeruari begira Ostiral gaua da itzordua markatuta bere maitalearen indarra du eskatuta Deia izean bidaltzen du mendietan zehar Esna zaitezen esenarra Zatoz nire gana orain Batu gaitezen zeruan Nireren zuge beltza Deia leizean sartzen da Oihartzun sakon bat bezala Zuge, zuga Eren zuge jauna Anbototik Ei bat entzuten da Ostiral gaua hitzordua da Ekaitzaren aita Marik behar du bere zenarra Arria dardarka lurra mugitzen da Bibegi gorri pizten dira iluntasunean Pizti altxatzen da gorputz erraldoia luzatuz Haitzuloaren zarrerarantz arrastaka doa Zerua ikustean bere forma aldatzen du Azala eta ezurrak zu bihurtzen dira Ez da zuge batia da igita idiztiratzu baizik Sugarrezko marra bat gauaren erdian Zuge, zuga, eren zuge jauna Anbototik dei bat entzuten da Ostiral gaua hitzordua da Zuge, zuga, ekaitzaren aita Marik behar du bere zenarra Timatik atounera, atounetik anbotora Zerua zeharkatzen du ziztu bizian Nekazariek ikusten dute izuturik izkutatzen dira Badakite zer datorren jainkoen bilera Gailurreran elkartzen dira Mari eta Sugar Besarkada bat zuzko eta lurrezko talka bat Eta orduan zerua apurtzen da Hodei beltzek eguzkia eskutatua
Aitzak lurra kolpatzen duzu aitzak errez. Txingorra jausten da, harriak bezaia handia. Natura zoa beraien boterearen aurrean makurtzen da. Zuge, zugar, ere zuge jauna. Bototik dei bat entzuten da. Ostiral gaua hitzordua da. Eta zuge, zugar, ekaitzaren aita. Harik behar du bere senarra. Hau da zugaren legea, zugearen justizia, seme-alaba gaiztoak zigortu. Gurasoak errespetatu, edo bere sua jasoko duzu. Eta leizean berriro isiltasuna. Bideoa gustatu bazaizu, ez ahaztu like ematea, iruzkin bat ustea eta partekatzea. Eta jakina, harpidetu horrelako bideo gehiago igo ditzan.